Eskerrak, eba ezen bat ere tuntuna. Ze paradisu klase da, zagarra debekatzen duena. Zergatik erortzen dira, zagarrak lurrera. Ez dago zagarrik, erdian ez badu... Aia, apa! Erregina, zein da zagarrik ederrena? Zenbat bekatu sartzen dira, zagar bakarrean. Eskerrak, zuek ez zareten bat ere ergelak. Ze paradisu klase da, zagardorik ez dagoena.